Kaixo, gu genuen arazoa atariko atea elektrikoa izatea komeniko litzatekeela zen. Barrendik, sakagailu batez irekia izateko, hau da, barruko botoi bat izakatu eta atea automatikoki irekitzeko. Guk erabili ditugu materialak hauexek dira. Egurra egitura egiteko, ardatze errostaduna atea mugiarazteko, pila energia emateko, motorra bipolea goma eta atea mugiarazteko, kableak pila eta motorra konektatzeko, tuerkak beste materialak eusteko, pintura apaintzeko eta gurtzatzi bat atea mugiarazteko. Prozedurekin jarraituko dugu segidan. Lehenik egurra moztu egin genuen egitura egiteko. Gero, mekanismoa preparatu, baina oraindik ez genuen egitura nintzatu. Azkenik pintatu eta azkenik kutxak eman eta amaitzekoz mekanismoa egiturari batu genion. Hau izan da dena, orain amaitzeko gure proiektua funtzionatzen duela zehazteko martxan jarriko dugu. Hau izan da dena. Ez barriz, mesedez?